Kaixo, gu Malen eta Nikole gara Gurutzaga ikastolako LH6Bko ikasleak. Eta gaur makiltxo, garratxe eta gozo, bi saltza errezeta egingo dugu. Errezeta hau aukeratu dugu Nikoleren amak saltza gozoak egiten dituelako eta Malenen amak albondiga oso gozoak. Makiltxoen osagaiak: okel birrindu kilo erdi, esne edalontxe txiki bat, arrauts bat, ogi birrindu pizka bat, perejil pizka bat eta oregano pizka bat. Osagai guztiak bol batera bota. Ondoren, dena ondo nahastu, baina oso ondo. Ondoren, masari makiltxo forma eman. Makiltxoak olio askotan frijitu. Adi egon makiltxoak ez erretzeko. Saltza gozoren osagaiak: tipula oso bat zatituta, bi zanahorio txiki zatituta, ardo pizka bat, salda edalontzi bat, bi baratzuri, olioa eta gat. Azenarioa, kipula eta berakatsa olioarekin batera lapikora. Ardoa lapikora bota. Noizpenka barazkiak begiratu. Orain, salda lapikora bota. Batidorarekin ondo nahastu. Greziar jogurta 2 koilarakada handi. Gazta krema koilarakada handi bat. Dijon mostaza koilarakada txiki bat. Kipula hautsak 2 koilarakada txiki. Belar fina 2 koilarakada txiki. Piper beltza eta gatza gustura. Osagai guztiak katilura bota. Batidorarekin ondo nahastu.